sendoa. Jokoa lasaitu egin du sendoa Agirrek. Juan Mari eman dio. Gorputza nola erabili duen, gero falta eske ez du faltarik adierazi epaileak. Jagoba, indartxu joan da baloiaren bila, hor da Jagoba biobidea, ze aukera izango duen, area sartu ezkerrez jaurti eta barrura. Borja Biguerak sartu du bigarrena, esaten genuen bezala oraintxe nagusitzen ari zen Alabez, nagusitzen eta gainera oso oso erraiz iristen area barrura, 77. Minutuan, partida espero dezagun erabakitzeko gola sartu du Herriosarrak. Nik uste lehenko golarekin erabakita zegoela. Baina itxura hori zuen, bai. Beti zalantza horretan egoten zera gol baten diferentzia dagoenea egoten lekutikan alpoko sake bate, korne batetik beti golaiteko gera egoten da bestentzako, baina iruditzen zait ikusten. Ze ondo Borja Bigera, Juanan. Errebote batean, eh? Bai, indartxu, baloi bila Jagoba indartxu joan delako, benetan joan delako, joan den garden bezala. Bai, benetan joan delako baloi irabazten du, eta gero Borjak kalidade asko, kontrol bat ona ingo putza ipini, kontrol bat baloiak gelditu, eta hortik